eta tala ordenetan egiten diogu omenaldia ikurriñari eta euskal dantza hemengo protagonista inigo. Bai, noski baietz, bai. Eta gara. Bai, gustatu zaizue? Ba, eskerrik asko. Algara taldea zarete? Bai, uhum, Gasteizkoak. Bai. Zenbat urte omenaldia egiten? 13 urte. 13 urte. 13 urte ja, bai. Eta entrenatu behar dezu asko? Bai, pilo bat. Nondik zatozte? Ba, andoendik. Bai, andoendik. Eta barko plana? Ba, orain ba, lagunekin bazkaltzera joan, ama hor dabil parrandan, eta gaur nire dobatzen ze txikiarekin gelditzea, eta gero basistatxoa botatzera. Kasetari badaukagu hemen, eh? Zuretzako maitia. Eta gero ikurriñari omenaldia. Hori da, orantxe joan gara. Momenturi politxena agian, eh? Ba gaur bai, gaur bai, bai, guretzako bai, hola. Ikigarria. Sentitzen du nuak apur bat ikurriña eta horrek gauzo, ba, gaur bai. Oso, oso polita da, egun oso polita da. Eta txistulariak eta nao, eskazu? Txistulariak eta, hone, bueno, gu, esautzu betu ditu. Haupa! Badanak eserita. Hone pindar hartzen, horren, egun egaur Rusia izango data. Zertan gabiltza orain? Serio, serio? Gasteizko Zortzikoa dantzatzera goaz. Prest? Prest, prest, beti prest. Egunik haundien agian gaur? Ba, segura eski bai, bai, gogorrena ere, eh? Baina, bueno, gauean parranda botatzeko, perfecto. Dantzatu behar dezu hemen, eta gero beste leku batzuk? Arratxaldean. Ere bai. Hori da, aiotz plazan. Ze dotore. Mi esker. Ze traje ederra. Amatxak egina. Bai zea. Bai. Bai, zina, zure amatxoren izena? Maite. Maite, artista hutsa zara, eh? Zorionak. Zenba bikote gontzarete gaur, hemen, plaza honetan. Berrogei edo. Berrogei. Uste dut, bai, pila. Eta nola elkartu zarete? Nahi duenak, azkenian, apuntatzen da, eta jazta. Nondik ekarretu zuen dira? Honek, bizkaitik, herrie, samudio, samudio. Bizkaitarrak dira. Bizkaitarrak. Baina Gasteizko festetan. Bueno, bai, hain hori jaita, igez beto entzlan. Eta izenak zitzu dira, eskate? Izenak, izenak, ateko, lindo, donen marino izena. Hain lindo eta marino, urte askotako maitiak, eh? Zein bat pisatzen dute hauek? Iru mila kilo paraje. Nola ino hartzatzen dezu hanka? Horrela egiten da bitu bat. Bi eta iru. Ba, baina hori da pololo da behar batzakazu. Eta... Hola, oso ondo, oso ondo. Baina hori, entrenamendu pizka bat gehiago eta listo. Gaurko egunean protagonista zuek. Bai. Ba, nik uste dut guztiok izan behar garela. Gasteizkoak eta hemen etortzen den jende guztiari nik esaten diot, ba, jai zoriontsuak izatea eta, bueno, ba, gora Zeledon eta gora Ander Mari Butxuriaren jaiak. Ba, oso ondo, gora Zeledon, mila esker. Mila esker, zue, bale, eskerrik asko eta ondo pasa, bale, agur.